Eibarrek 31.860 biztanle zituen 1960an. Hamarkada hartan, egoera ekonomikoan nabarmen hobetu zen. Lana erruz zegoen. Tailer txiki ugari eta fabrika handiak herri osoan sakabanatuta. Alfa, Lambreta, GAC, Mendiguren Izarraua, Gabilondo. Asteko lan ordutegia 48 ordukoa izaten zen. Zapatuetan ere lan egiten zen. Eibarrera etorri nizenean, topau nun beste giro agradablio bat. Liberalo eta beste mentalitate bateko herria zan. Yo encontré un Eibar paradisiaco, un pueblo con calles asfaltadas, todas, con luces por las noches deslumbrantes. Tenía tres cines creo que había. Bueno, había prosperidad en el pueblo. Trabajaban como fieras todos, pero había mucho dinero. Y había un nivel de vida, claro, porque había cines, 3 o 4 cines, ¿no? La gente vivía bien. Había mucho dinero había, porque todos trabajábamos. Al frontón así, y el Jaialai así, de gente. Eta hau zan, las Américas, momentu hartan. Ibas a un taller y ¿cuánto me pagas? Y tanto. Pero el otro te decía, yo te voy a pagar tanto. Y dejaba aquello y se marchaba. Entonces las vacaciones laborales eran en Eibar a partir del 15 de agosto. Eran 15 días de vacaciones nada más. Y salían pues 20 autobuses a Galicia, a Extremadura, en fin, de toda la gente que había venido a trabajar a Eibar, ¿no? Y entonces salían 20 autobuses y volvían 40. Un hervidero era esto, de construcción, de trabajo, de las empresas y tal. Y bueno, y entonces pues veníamos mucha gente de fuera. Lan asko zegoela eta, jende asko etorri zen urte haietan albo herrietatik eta estatuko beste hainbat lekutatik. Hala ere, bizitza gogorra zen, tailerrak etxeazpietan eta lekurik ez. Baserria utzi eta kalera jaisten hasi zen jendea. Etxeak non nahi eta nola nahi egiten hasi ziren. Seat 600a eta telebista aparatuak pixkanaka ugaritzen hasi ziren. Todo eran escopetas y en pisos, cosa que me llamaba mucho la atención, que las casas o los talleres se mezclaban con las viviendas. Premia ondisa segora Eibarren, zatiken zan epoka bat lan asko zegona, jende asko agertzen zan Eibarrera, etxe bizitzarik nahikorik ez zegon Eibarren, eta jendia pixketa zinatuta bizi izan. Akaso etxe baten 4 gela baldi bat zeuren, 4 familia bizi ziren etxe hortan. Eta zukualde batekin, eta txandaka etxe zuten zukualdean. Eta kondizio horietan bizi izan da jendia Eibarren. Ja, etxe askotan zaten bi familizat eta apapilua eta bueno... Nizten, oin Eibar ezamata habitatzen ezko, gota zazpitzen zuen duzta. Berroitxu goran da. Normalmente los pupilos que ha habido en mi casa y en la de mis tíos eran gente normalmente de origen del pueblo o con un cierto parentesco o siempre ha habido gente relacionada con Burgos o con... era como ese efecto llamada. En el plan general pues todo estaba previsto. El plan general tenía una previsión de 5 años, ¿no? En el año 1957 los habitantes de Hecho eran 26.000. Y sobre este límite, aplicando un porcentaje, pues me salía a mí del 61 al 72, se preveía pues 28.000 habitantes. Pues. Toda la población que yo había previsto para Eibar en diferentes sitios, pues se desplazó a Hermoa.
Como vivían realquiladas, que la cocina se compartía, los pucheros estaban con candado, para que no cogieran las alubias de un puchero a otro. Y eso lo he visto yo. La vida era muy dura, muy dura. Askatasun pertsonala eta politikoa ostera ez ziren modu berean gehitu. Langileek eta ikasleek aurreneko mobilizazioak hasi zituzten. 1962ko udaberrian izan zen ordura arteko lan gatazkarik gogorrena, eta ia estatu osora hedatu zen. Langile asko atxilotu zituzten. Grebarik handienak Asturiasen, Bizkaian eta Gipuzkoan izan ziren, baita Ibarko fabrikarik handienetan ere. Langileek lan baldintza eta soldata duinxeagoak eskuratu zituzten. Plazaratzen hasita zeuan frankismoaren aurkaren movimentua plazaratu, jendeak ikusi movimentua zebala. Azpi movimentua ez da, movimiento sindikal alde batetik, langilegoarena, movimiento politikoa bestetik, abertzaletasuna, kantuak. Son unos años en ebullición para todo. Vivimos, o sea, toda la etapa esa de los 15, 16, la represión franquista del sexo, de la religión, estás en lucha por todo, no solo por lo político, o sea, por tu estar como mujer, por tu estar como sociedad, por tu estar como clase trabajadora. O sea, tienes todas las inquietudes de todo. Estás abierto a saltar enseguida. Bila movida zeuren Iberren. Beti zehozen bila. Sozidadia aldatu inbergen du. Zatik ez genduen konforme genduken soziadadiakin. Frankismo. Gure sozidadia zan. Gu frankismo pean bizi izan gara. Frankismoa bai, hala da. Esate baterako, 1962an, Municheko kongresuan, 118 ordezkari espainiarrek demokrazia, adierazpen askatasuna eta askatasun sindikala eskatu zuten. Frankismoak ez zien barkatu. Haietako asko konfinatu egin zituzten, eta beste askok exilioaren bidea hartu zuten. Munduan zehar ere bazegoen zer kontatua. Estatu Batuen eta Sobiet Batasunaren arteko gerra hotza gori-gorian zegoen. 1961an Berlingo harresia eraiki zen. Juan 23. aita santuak Vatikanoko bigarren kontzilioari ekin zion 1962an. Kennedy presidentea hil zuten. Vietnameko gerra bete-betean eta jendea kontra. Gizartea aldatzen ari zen. Atzerriko haizea heltzen hasita zegoen. Eibar bere onenean zegoen. Euskara ikasteko gau eskolak, kastola, kulturalak eta deportiboak jende handan abatzen zuten hainbat ekitaldirekin. Dantzalekuak ugaritu ziren. Jai alaian kantarien txapelketak antolatzen ziren. Euskal Jaia ospatzen hasi zen. Zinema molde berriak zineklubetara iritsi ziren. Zapatu iluntzia izaten dituan, klub deportibara joateko eguna, da, klub deportiboan tertulizia. Pozik biltzek inoan, bakotxak eriote dituan bere gauzak, eta irakurrik hau, eta noberak irakurritxa beste irroilu entzunin bihar, eta bueno, han biltzek inoan. Eta mugitzen zen jentia, ezker jentia zuen, ezker jentia, ero oso euskaltzale jentia. Hasi ginoan dan egiten, euskazko klaseak ematen, eta bakoitzak eskaini zeban bere onena. Kulturaldean hasi nintzen, niri deitzu zidan Zubiaurrek. Esan ez, klaseak eman behar nituzkiela, la gente gutxi zegoela euskazekiena, eta abar. Horrela hasi nintzen. Eta orduan ginen, ez dakit, Zabaleta, eta Matiño, eta Lobos bagina. Era bat nagusi izan erdera, hau da, elkarte guztiak funtzionatzen zeban erderaz, hizkuntza normala erderazan, eta zail bat zegoen euskaz zehar duena, besterik, hau da, antzerkia, ajedreza edo euskera, besterik zegoen transversilidare bap, ez da?
Eta gainera guk euskera batzordea esaten gentzan, baina besten guztientzat gu ez ginean la Comisión de Euskera, ginean la Comisión del Txistu. Eta bajeuen horrelako erderaren nagusikeri ikaragarri bat. La cultu era un foco entonces, a través del cineclub y de charlas y de historias, sobre todo a través del cineclub, era como el espacio no de libertad, pero a través de las películas, los debates que se hacían en el cineclub, era un poco en lo que se hablaba de todo, de libertad sexual, de libertades cívicas, de libertad de pensamiento, de todo. Del buru esan, naste, borraste bat, baina nortasuna, zentzu guztietan nortasuna, nik uste herri nortasuna zala, euskal kontzientzia zala. Piztia, Eibarren... Bai, piztia. Bueno, ikastola sortu zen 1960 urtean martxoan. Joan ziren 10 bat umero, eta gero ja urrengo egunetan joan ziren gehiago. Eta handik urtebetera bikoiztu egin zen ume kopurua. Hasi ziren etxe bizitza batetan, Bidebarrezetan, hasi ziren, eta noski, kopurua bikoiztu zenez, hasi ziren aurkitzen beste toki bat, eta horrela. Eta handik uste dut, pare bat urtera etorri ziren zezenbidea. Irakasleak bi eginka zen, Maitere eta Aranzeta. Izan zen, oinarrizko funtzio bat eukizutena, gurasoak hor. Lokalak lortu, irakasleak lortu. Pasatu ziranean zezenbidera, gogoratzen dut, umiak etxe hartu eta furgoneta batetan eramaten zituzten horra. Eta gero gestio guztia eta dana. Eta euskal jaixekin eta, egun edar bat izatezua, egun edar bat. Eta emozioz betetako egun bat, benetan gari tantzak guztiak golanda, Azuan beste bat, euskeria euskal mundua kalera eta ratziarena beste bat, importanti ez azuana. Salas de fiesta, la bolera, aquello era Hollywood. Sí, en Eibar el Jai y la bolera, que eran las dos que había, ¿no? Era una sala de fiestas para bailar, Orquesta, siempre hay una orquesta, siempre. Una, la de la casa. Aquí en la bolera había una orquesta fija. En el Jai Alai, en su momento, todos los días había baile. Todos los días, cuando abrieron, estamos hablando, yo tenía 14 años, en el año 60, 50 y tantos, cuando abrieron, Todos los días había baile, que yo me acuerde, y el fin de semana actuaciones. Entonces esos músicos eran fijos, pero trabajaban en el taller también. En esa sala de fiestas, Mateo era el que presentaba a los esto. Tampoco pretendíamos otra cosa más que actuar. Creo que fuimos el primer grupo con otro que iba paralelo, que eran los Genru, era en el Ariarcha, aquí en la bolera, y empezó a llevar, entonces a nosotros, de principio, ahí actuábamos todas las semanas. Y la banda también, la banda de música también tocaba los domingos, se tocaba 9 piezas. En Unzaga, en la plaza de Unzaga. Entonces estaba el kiosco ahí y tocábamos ahí los jueves y los domingos. Sasoi hartan, Eibarko eskoletan, 7.500 ikasletik gora zebiltzan, eta 38.000 biztanleraino heldu zen herria. 1978an, unibertsitate laborala inauguratu zen. Juan 23 kooperatiba kontsumoa zabaldu zen urkizun. Nosotros éramos un grupo de FISO, se llamaba Teología, Filosofía y Sociología, y eso nos reuníamos todas las semanas, ahí discutíamos, de todo, Jesús, lo que hemos filosofado ahí. Dios mío, sin tener ni puñetera idea de nada, pero cómo filosofábamos, cómo teorizábamos, cómo, del momento social. Entonces nos reuníamos allí, un grupo, fíjate qué curioso, de hombres y mujeres. Es sorprendente, visto ahora en perspectiva, es sorprendente. Decidimos empezar a hacer análisis más profundo de nuestras creencias.
En ese momento, Eibar era un flujo permanente de iniciativas empresariales. ¿Qué podemos hacer? ¿Cuál era el principio básico del funcionamiento de la empresa? Cada uno aporta según lo que tiene y recibe según lo que necesita. Años más tarde descubrimos que ese era el principio del funcionamiento del socialismo utópico. Y creamos una cooperativa de consumo que se llamaba Domus. Ahora empieza Juan 23. Este es el año 1967. Hasta el año 1970, que es el primer ejercicio de Eroski. Urte haietan, euskal kantagintza berpizten hasi zen. Ez doka mairu sortu berria zen. 1969ko udan kontsagratu zen Arantzazuko basilika berria. Eibarrek hamarkada honetan ezagutu zuen bere lehen etxeorratza, Untzagako dorrea. Egoera ekonomikoa ona zen, biharrik etzen falta. Frankoren erregimenak erreferenduma egin ondoren, lege organikoa ezarri zuen 1967an, frankismoak haren ostean ere iraun zezan. 1971an, prezi kontroleko beharginek greba egin zuten, eta San Andres parrokian bildu ziren gosegreban. 1972ko urtarrilean, etak prezi kontroleko administrazio kontseiluko idazkaria, Lorenzo Zabala enpresaria, baitu zuen. Handik 3 egunera utzi zuen libre. Zirrara handia sortu zuen gertakaria arkerrian. Lorenzo Zabala, ezagutzen duzu, el primer secuestrado de ETA. Eskerozkun bizi ginen. Gure bozoian sartu zeban etak kartia, con las exigencias del rapto. Terminó con la huelga. Acceder a las peticiones de los huelguistas. Lana bai, baina giroa gogortzen ari zen. Gipuzkoan 2 salbuespen egoera izan ziren urte haietan, 1978an eta 1970an. Atxiloketak, desterratuak, erregistroak. Cuando ETA mató a Melitón Manzanas, entonces ahí se generó una represión muy fuerte, hubo un estado de excepción. El estado de excepción es lo que eliminarte prácticamente todos los derechos como persona, ¿no? Porque contigo pueden hacer lo que quieran, te pueden detener, te pueden llevar, te pueden hacer lo que ellos quieran. Ellos tiraban balas y nosotros tirábamos piedras. Represioa, batzueri karzelara eta besteari lehen esan duten da, saltaka herri guztian aruz daunuz, Grebak eta erresistentzia kaxak ugaltzen hasi ziren. Oktabilak agertzen hasi ziren kaleetan. Etxe askotan, Pirenaika eta Radio Paris entzuten ziren. Lo que funcionaba eran las asambleas de fábrica, de unidad de acción y tal igual, ¿no? Da gero, han sindikatuan beste gauza asko ikuste zian da zera, eta beti ondia huelgak, reunixuak, mendi bastarrak eta zeak ezautzen denik reunixuak etxen, da beste leku, bueno, bertan Eibarren bai, baina ganbaraetan ez dakit, erosein lekutan. Ikurriñak jarri, pintadak egin, balako sabotaje txikixak, hori izan, ez? Nire gizona, ekan talar txiki bat. Talarrian, ekan una txurrera badakizu zer da, sartu papelak eta kopiadora. 1970ko abenduan, Burgosen, 3 pertsona hil izana leporatuta, auzitegi militar batek etako 16 kideri epaiketa sumario egin eta 6 heriotza zigorra ezarri zien. Haietako bat Mario Onaindia eibartarra zen. Heriotza zigorrak ez ziren gauzatu eta Frankok kartzela zigorra luzeak ezarri zizkien. Beste 2 eibartar ere bazeuden prozesu hartan, Enrique Gesalaga eta Jon Etxabe Abadea, biak kartzela zigor handiekin. Etengabeak izan ziren orduko protesta ekintzak arlo guztietan. Lan munduan, unibertsitatean, kalean. Roberto Pérez Jauregi eibartarra prozesuaren kontrako manifestazio batean hil zuten. Auziak sekulako oihartzuna izan zuen, eta greba orokorra ere egin zen. Mundu guztian antolatu ziren Frankoren kontrako mobilizazioak eta elkartasun ekitaldiak. Aunque no hubiesen habido 3 eibarreses,
yo creo que el pueblo de Eibar se hubiese volcado. No se podía permitir un juicio político de esa índole. Queríamos libertad de expresión, queríamos otro tipo de sociedad, libertad de expresión. Eso no era ni política, ni juicio sano, ni nada. Eso era revancha, eso es castigar, eso es hacer lo que sea. Aquí, bueno, hubo huelga, los estudiantes salieron y hubo 2 grandes manifestaciones. Fue una manifestación de igual 3.000 o más personas, pero además fue silenciosa. O sea, hasta que hubo los disparos, eran disparos, ráfagas de disparos, pegaron la policía. Y estando luego allí, ya pues, por la zona de donde está la SAI y todo, un amigo de mi hermano me vio y es cuando me comentó que le habían herido a mi hermano. Al principio, un médico nos comentaron, a mis padres, que había sido una bala dundun, una bala explosiva. Y luego ya más tarde, ya le dijeron que no, que había sido pues, no sé, 1 metro, 2 metros de... Se hizo una autopsia el mismo día 8 en Polloe y el día 9 es cuando se le hizo un acto cívico, el entierro. Estaba todo tomado de policía, pero un montón de gente de Eibar. Yo a mi hermano considero que le pegaron un tiro como podía haber sido otra persona. Con los años no ha habido ni una instrucción, no ha habido ni nada de nada. O sea, no se ha investigado nada de nada. Y no ha habido una respuesta de lo que pasó. Nada. Mundua zeharo aldatzen ari zen. Mugaz bestalde, estudiantek kaleak hartu zituzten Parisen eta beste hainbat lekutan. Gizakia ilargira heldu zen. 72ko Munitzeko Olinpiadak odoldu ziren. Praga tanke sobietarrek hartu zuten. Martin Luther King hil zuten. Borborrean zegoen dena, guztia irauli nahian, baita Eibarren ere. Hala ere, Eibarren ez zen falta jairik eta bizimoduaz gozatzeko aukerarik. Kuadrilek herria girotzen zuten jaietan, jendea non nahi biltzen zen, baita fabriketan ere. Eibarrek, 37.932 eta 32 biztanle zituen 1975ean. Jom Kipurreko gerraren ondorioz, petrolioaren prezioa asko garestitu zen. Inflazioa asko gehitu zen, prezioek etengabe egin zuten gora. Herritarrak arduratuta zeuden. Argindarra ikaragarri garestitu zen, eta gure herriko tailerrek arazoak zeuzkaten. Leku faltaz, herriko tailer handienak kanpora joaten hasi ziren. Ampliazio bat egin behar bada, Eibarren ezin bazanein, venga, kanpora. Zenbat fabrika urten da ben, leku euki izango zen Eibar, momentu batean zen txarra. Eibar, lehen aldiz, langabezia ezagutzen hasi zen. Diktadura ere azkenetan zegoen, eta gizartean tentsioa handitzen zioan. Grebak asko ugaldu ziren. La huelga se hacía por cualquier motivo. Sí, se hacía por... Hubo los años que no se llevaba, hubo 2 años, una nómina completa la llevabas a casa. Arazoak alde batera lagata, Eibarrek urteaietan zinea zuen gustuko. Kapitol, Untzaga, Amaia, Rialto eta Koliseo aretoek ederki asetzen zuten eibartarren pelikula gosea. Karmelitetan, Amainako elizan eta kulturalean eskaintzen ziren saioak ere garrantzizkoak ziren. Etak, Carrero Blanco 1973an erail eta handik pare bat hilabetera, 1974an, Añoberos Bizkaiko gotzainak hautsak arrotu zituen Euskal Herriaren izaera kulturala eta linguistikoa kontuan hartzeko deia eginez egin zuen sermoiarekin. Estatuaren batasunaren kontrako ekintzatzat hartu zuen erregimenak, eta exiliora bidaltzen saiatu ostean, etxean atxilotu zuten. Gipuzkoa eta Bizkaia salbuespen egoeran sartu zituzten 1975ean. Estatuak ordenamendu juridiko osoa aldi baterako bertan behera utzi eta jendearen oinarrizko eskubide guztiak urratu zituen, ordena mantentzearren. Espainiako azken heriotza zigorrak 1975eko irailean izan ziren,
Frankismoak 5 pertsona fusilatu zituen, eta kide 2 eta 3 grapokide. Euskal Herri osoan 3 greba egun deklaratu ziren, eta Eibarren ia herri osoa geratu zen. Franco 1975ko azaroan hil zen. Beste aro bat zegoen zabaltzear. Jendeak itxaropenez begiratzen zion etorkizunari. Nasaitzasuna, baina egin biharra. Así que... Zer zegoan eitzeko? Dana. Giro eskasa zegoen partidoren artean. Enfrentamientoa zatiken. Danok bergenduen jende berdina. Gitxeura bera. Gure kanatu jende berdina. Danok Frankon kontra. Hori da. Baina gero Franko hil ondoren agertzen dira gure... Danon kontra. Hori da. Alkarren kontra. Hori da. Ate joka zebilen aldarrikapen eta aldaketa sasoia. Baita langileen borroka sindikal eta politikoa ere. Eta zelan ez, gauzak aurrera ateratzeko gogoa eta grina. Eibar ere etzen giro horretatik aparte geratu, alderantziz. Herriko auzo elkarteek sekulako indarra hartu zuten, eta gure herria elkartea sortu zen gizartearen eskakizun mota guztiei erantzuteko. Herri mailan behar zala nolabait, auzo bazkundeak, movimentua asociación de vecinos, esaten dana. Eta montatu zen, Eibarren, zen olako taldetxo bat, eta, gu amainan bizi ginen garai hartan. Udaletxean hasi ginen gauza sartzen, errebindikazio asko, egin genduen kanpaina bat trenbidea garbitzeko. Pare bat hilabetean larun guztietan, talde bat hartu, amarretakoa egin, da tikitaka. Urbanua inaugurau, baina gainera inauguratu genduen banda eta guztiz, musika eta guztiz. Torrietako jente pilua bizizan, eta umiak eskolara juteko zaken bidetxur oso kezkagarria udaletxera. Alkatiakin berba egin, Joan Egia esan alkatia orduan, Joan Egia. Arkitektakin, hau zan Maite Zelaia, arekin berba egin, udaletxeko materiala larun bat goizean kamioiakin eramaten zuten, palak, atxurrak, zestuak danetik, eta guk, hango taldiak, krikirraka, poliki, montau genduen, etxeak azte ziren lekuraino bide bat. Auzo elkarte hortan parte hartu zuten, hartzen zuten auzo guztiek. Hor atera gendu zen, ez dakit zenbat ale izan ziren, 4 gure herria. Eta gurea, amainakoa zen, holan amaina gure herria. Baina, diferentzia aurra egiten genduen multikopistaz. 1977an, erreforma politikoaren legea onetsi zen erreferendunean. Eibarren etzen jende asko hurbildu bozkalekura. Zentsoaren 38,8%. Erreformaren autua egin zen. Urte berean, alderdi politikoen legea onartu eta alderdiak legalizatu ziren. No solo no soy comunista, sino que rechazo firmemente su ideología como la rechazan los demás miembros del gabinete que presido. Pero sí soy demócrata, y sinceramente demócrata. Por ello pienso que nuestro pueblo es suficientemente maduro y lo demuestra a diario como para asimilar su propio pluralismo. Ekainaren 15ean, 1936az geroztik izandako lehenengo hauteskunde orokorretan, Eibarren 19.661 pertsonak eman zuten botoa. PSOEk atera zuen boto gehien, 36,53%. Ondoren, EAJ-PNV 5.664 eta Alianza Popular 1.631. 1977ko urrian, amnistiaren legearekin, hainbat preso kaleratu ziren. Tartean, eibartarrak.
Onaindia, Etxabe, Gezalaga, Ibargutxi. Gu izan ginen herrixak eskartzelatuak. Herrixaren poderioz, herrixaren presioagatik. Mobilizazio hoieri esker, askatzen hasi ziren, zatika, ni apirilaren batian, Gezalaga beste Ibartarra apirilaren bostian. Fue un momento de furor, sí, porque de repente podíamos decir un montón de cosas que no se decían, pero no estábamos dándonos cuenta que era una transición falsa, que nos estamos dando cuenta ahora. Geratzen zen frankismoen estruktura oso potente. Politiko asko eta asko frankismotik junin ziren demokraziara eta, tipo Fraga eta partido berritxak eitxera, pues, no sé, como si aquí no hubiera pasado nada. Bestalde, 1978an konstituzioa onartu zen erreferendumean, eta 1979an autonomia estatutua. Aurreko hamarkaden jaiotza tasa handia izan zen Eibarren, eta horren ondorioz ume asko zegoen. Eskolak ere, nola ez, gehituz joan ziren. Amaina, Aldatze, Isasiko fraileena, Laborala, San Andres, Frontoizarreko eskolak, Armeria eskola, Alfa, Lasalle, Mertzedariak, Arrateko Andramari eskola 1978an egin zen. Iturburu ikastola ere urte hartan amaitu zen. 1979an lehenengo udal hauteskundeak izan ziren. Eibarko 21 zinegotziak honela banatu ziren. 8 EAJ-PNV, 6 PSOE, 4 Herri Batasuna, 2 PCE eta 1 Euskadiko Ezkerra. Mikel Larrañaga izendatu zuten alkate. Emakume bakarra zegoen hasiera hartan, Elena Piedra. Bildurra. Bildurra gauz ez ezaunak emoten daben bildurra. Zeguk ez genekion nora sartze ginen. Ez zeuan kultura demokratikorik, utzetik hasten ginen, 40 urteko diktadura baten ondoren hasi behar ginen, kultura bat sortzen, eta bildurra zeuan, ante lo desconocido, eta gero bildurra beste alderdi politikoak etzaia ziran, el enemigo. Orduan, bildurra hori desegiten joan zen, egunerokotasunean hasten ginen alkar harremanetan da alkar lanean, konturatu ginen gu beste bildur zekela. Marlena Piedra zeuan, PSOE-ko zinegotzia, eta batetik emakume bakarra Marlena Piedra. En algunos círculos, por ejemplo, en la sociedad, cuando te juntabas un montón, esas mejor harían cuidar a los chavales en su casa y tal y cual. Sí te condiciona, bueno, te planteas, oye, ¿qué? ¿Primero tu familia o primero el ayuntamiento? Garai hartan emakume mundua urrin zegoen. Ez zegoen gaur egunean dagoen sentsibilidade hori. Eibarrek 39.919 biztanle zituen, sekula izan duen biztanle kopururik handiena. Kultura arloan eta euskararen arloan aurrera pausu handiak egin ziren. Jendea telebista euskaraz eskatzen hasi zen. Bai euskarari ekitaldira 100 eibartar joan ziren. Askatasunaren hasierako urratsak ematen ikasteko urteaiek benetan gogorrak izan ziren. 1980an, esate baterako, etak 6 pertsona hil zituen Eibarren. Batallon Basko Espainolek eibartar 2 hil zituen Karakasen, eta Eibarko etakide bat Ispasterran hil zen Guardia Zibilarekin izandako tiroketa batean. Sasoi hartan, beste arazo benetan larri bat zegoen gure herrian. Drogaren arazoa hasi zen bistaratzen gure etxeetan eta kaleetan. Arazoa hundizien Eibarren zen droga arazoa. Droga arazoa momentu haietan izan zen, oso gogorra. Droga, bai, horregon zan garai bat gogorra, oso gogorra. Gure ikaslengan eukizeban bere eragina. Gurasoekin hitz egin, baina mundu guztia zegoen garai hartan impotente. Impotente drogaren aurrea. Mundu hori izan zen garai hartan oso gogorra, eta guk horri aurre egiteko ez genkagun inongo laguntzarik.
nagoen horre sartua, porque botika neukan, farmazia, eta problema asko, eta nik adibidez, inok ez zuen ematen jeringak, eta gainera juten ziren jeringilean bila, eta botatzen ziren izugarrizko borrongak, eta nik hasiera itikan jeringila bat berda zute, badaki zertarako da, baina nik emango izut, eta ipini zaitez, eta nik ez dakit horrek, bueno, lagundu zuen gutxiago izatera zidan historiak eta, baino nik emanetuen, zu ipini berbazera, kondizioetan ipini. Da gero, topatzen zenduan beti, janialian amak izate ziren. Amak izate ziren erurate ben pisu guztia. Bizimodua garestitzen zioan, eta lan baldintzak hobetzeko xedez, metalaren grebak hainbat behargin mobilizatu zituen Eibarren. Urte haietan sortu zen baita, zentral nuklearren kontrako mugimendua, gure herrian ere oihartzuna izan zuena. Comentamos en Unzaga, oye, este tema parece que es importante, porque aquí en la prensa está apareciendo que el Lemoniz quieren hacer también una central nuclear. Y, sí, pues venga, vamos a juntarnos. Hicimos asamblea y nos juntamos 120 personas y fue el primer comité de 120 personas en Eibar. Musikaren alorrean, 1978an, Izukaitz musika taldea sortu zen. Herriak 80ko krisialdiari egin behar izan zion aurre. Fabrika eta tailer asko itxi egin ziren, aurreko urteetako industria exodo handiaren bidetik. Langabezia ugaldu zen, eta langabetuen asambleak indarra hartu zuen. Llevaron todo a Vitoria, y luego aquí pues esto se quedó vacío. Nahiko gogorra izan zen. Claro, enpresa izuak urbiltzen zian ayuntamentora soluzio bila. Ez zan gure kompetentzia. Laguntza moral bat, nik esango nuke, halakoren bat etxe egin duan. Hubo manifestaciones en su día importantes, bueno, importantes para lo que era el sector armero. Sí, porque en la Casa del Pueblo, reuniones, y bueno. Bestalde, ordura arte, ezkutuan bozkarik eta pozik gabe zeuden emakumeak berdintasuna ozenki eskatzen hasi ziren. Feministak beren eskubideak konstituzioan sar zitezen borrokan zebiltzan, dibortzioa eta abortatzeko eskubidea aldarrikatuz. Hor baginkaun kolektibo bat Eibarren, Arrate Beraz Aluze buru, eta horrek orduan ja zaratak zegoen. Ya de Francia ya veníamos también con ideas feministas. Allí el feminismo estaba ya mucho más desarrollado que aquí. Y entonces, claro, aquí ni divorcio, ni aborto, ni malos tratos, ni nada. Y empezamos a hacer movidas feministas. Orduan garai hartan emakume bat eskondo barik enbarazada gelditzea zen, bueno, estigma moduko bat. Eukitze behen, isiltasunian, batzu gainera etxetik kanpo joaten zian beste herri batzuetan umia eukitzera. Que en aquella época los abortos, aquí como en todas partes, hubieron muchos abortos. Eso todo era súper secreto, porque las chavalas que te venían no podían decir en casa, porque tenían la oposición total de Madre, Padre y Espíritu Santo. Entonces no podían, pero no querían. Y se iban a Londres, bueno, pues, y se iban a Londres y se iban a San Juan de Luz y a Hendaya. ¿Comprendes? Y entonces, pues sí, tengo que reconocer que nosotros facilitamos muchas direcciones de esas y acompañamos a veces a gente. Eibarko emakumeen asamblea sortu berriak, hainbat aldarrikapen egin zituen. Besteak beste, familia plangintzarako zentroa. Hicimos muchos escritos diciendo que queríamos un centro sexual, de control sexual, o sea, nuestro, y que queríamos matronas, y que queríamos, o ginecólogas, pero mujeres, queríamos un centro de salud nuestro, y se abrió un planning, el planning se llamó, para estudiar la anticoncepción, las pastillas, los condones, el DIU, información sobre todo eso. Y conseguimos el planning, porque dimos mucha murga en el ayuntamiento. Uste dute, eskaintza bada zerbizio bat, osakidetzak ez bana emoten, ofizialki ez bana emoten, uste dut izazala, bai aurrera aukuntza ondisa, emakumeendako, Eibarren. Ez ziren errazak izan urte haiek, gora bera eta gatazka askoko urteak izan ziren, baina baita ilusio urteak ere, aldaketa handiko urteak.